Atzo esan genuen harira, Gipuzkoak suapak ordaintzen jarraitu beharko du. Orain arte egin dugun moduan, jarraitu beharko dugu ordaintzen. Hala ere, birziklapenari lotutako azpiegiturak eraikitzeagatik dirutza izugarria aurreztuko dugu. Milioi euro asko aurreztuko ditugu. Errauste plantarako lotu ziren maileguak erabiltzen ariko bagina bezala, ordaintzen jarraitu beharko dugun arren, dirutza izugarria aurreztuko dugu. Erantzunkizuna, erabat aurreko kudeatzaileena da, bete-betean. Haiek sinatu zuten suapak, azken momentuan, korrika eta presaka, sinatu zituzten errauste planta gipuzkoarroi inposatzeko. Baldintza ekonomikoak oso txarrak eta kaltegarriak gaur egun ikusten ari garen moduan, eta guztiak gipuzkoarren kontura. Hala ere, argi utzi nahi dut hondamendia izango litzakela errauste planta eraikitzea. Errauste plantak 500 milioi euroko aurrekontua zuen, suapak barne, eta hondamendi izugarria izango litzake Gipuzkoarrontzat, Gipuzkoar biztanleentzat eta baita udalerrientzat ere, gaur egun tarifa gutxienez bikoiztua eduki beharko luketelako. Eta hori ekonomikoki astakeria bat izango litzake udal guztientzat. Eta esan ezin da, zenbait udalentzat. Gure azpiegitura sareak berriz, suapak barne, 250 milioi euroko aurrekontua du. Horrek esan nahi du, atzoko sententzia beteaz ere, beste 250 milioi euroko aurrezkia suposatzen duela gure azpiegitura plangintzak. Batzar nagusietan sortu zen GHK-ren jarraipena egiteko batzordean, eta epaitegian ere bai, joan den urtean suapen epaiketa izan genuenean, teknikariek, errauste planta diseinatu zuten teknikariek, baita Carlos Ormazabal eta Denis Itxasok ere, onartu zuten errauste planta gaindimentsionatua zegoela. Hau da, ez zegoela nahiko hondakinik errauste planta hori editatzeko. Bi aukera genituen, legea ezin genuen urratu. Eta errauste planta hori berdimentsionatzea suposatzen zigun 110% murrizketa baina handiagoa kontratuan. Eta hori legea urratzea izango litzateke. Orduan, lehen aipatu duan bi aukera izango genituzke. Bata, birziklagarri guztiak erretzea, elikatu ahal izateko errauste planta hori, edo beste herrialdetatik, beste lurraldetatik, hondakinak Gipuzkoara ekartzea errealizateko. Eta hau da justu aurreikusita zutena. Hau aurreikusten zuten. Gasteiz aldetik, Araba aldetik eta beste herrialde batzutatik ere, hondakinak ekartzea erretzeko. Guk horrekin ezin genuen aurrera egin. Egia da, eta agian ohitzen ari gara horrelako gauzetara, baina abioirik gabeko aireportuak egiten dira, kotxerik gabeko autopistak ere bai, eta hemen proiektatu zuten hondakinik gabeko errauste planta bat. Eta guk hori ezin genuen aurrera egin. Ingurumen aldetik ez dago zalantzarik. Ingurumen aldetik askoz jasangarriagoa da egiten diren azpiegiturak birziklagarriak birziklatzeko izatea, eta ez birziklagarriak erretzeko. Ingurumen aldetik ez dago zalantzarik. Baina ekonomikoki ere, hondamendia saihestea lortu dugu errauste planta gelditzerakoa. Beraz, erabaki zuzena hartu genuen, eta horrek Gipuzkoarroi suposatzen digu 250 milioi eurotako aurrezkia. Nahiz eta suapen epai hau kontrakoa izan. Beste bat zuen erantzunkizuna da hori, hain justu. Eta orain, epaiaren balorazioa egingo dut, azkar-azkar.
zen onaren kontrako argudioak jartzen dira mahai gainean. Eta batetik epaiak onartzen du, edo ontzat ematen du, swapak bezalako produktu finantziero bat, berez arrisku bat estali behar duten produktuak direla, baino ez dutela ezer estaltzen. Epaiak produktu hauen izaera espekulatiboa ontzat ematen du. Eta guk ez dugu bat egiten honekin. Zenatoz bat honekin. Beste ondoretako bat, epaian, da ez zegoela swapaz gain merkatuan beste produktorik, horrelako beste produktu egokiagorik. Eta epaiketan oso argi gelditu zen, Prosper Lamote, katedratiko finantzieroa, oso argi utzi zuen, swapa ez zela produktorik egokiena kasu honetarako, eta produktu askoz egokiagoak ere bazirela merkatuan. Dakizuen bezala, eta hori publiko egin da, behin baino gehiagotan, La Caixak Carlos Ormazabali egin zion komenigarritasun test bat, test de conveniencia deitzen dena, eta minorista bezala izendatu zuen. Eta esan zuen gainera, produktu hau ez zela egokia, ez zuelako produktu honen ezaugarriak ez zituelako ulertzen, ez zuelako gaitasunik hori ulertzeko minorista moduan. Astebetera, beste test bat egiten dio, Ormazabali berari, eta honetan ja profesional moduan kalifikatzen du Ormazabali. Profesional moduan kalifikatzen duenez, aipatzen du epaiak gaitasuna zuela Ormazabalek, eta beraz GHK, ulertzeko swapak arriskutsuak diren produktu horiek ze arriskuak ekar zitzakeen GHK-ari eta Gipuzkoari. Honekin lotuta, beste epai askotan, eta bai erkidego mailan hartzea diren swapen kontrako epaiak, estatu mailakoak ere bai, eta mundu mailan ere baton bat izan da. Kontratuetan kantzelazio kostuak ez kalkulatzeko formula ez agertzea izan da arrazoia bertan bera uzteko kontratu horiek. Gure kasuan ere ez zeuden kostes de cancelación edo kalkulatu ahal izateko formulak, baino Ormazabal profesional moduan kalifikatua zegoenez, berak ulertu behar zuen eta jakin behar zuen nola kanzelatu. Beraz, erabat erantzunkizuna aurreko kudeatzaileena da, eta guk pairatu behar dugu egoera hori. Eta azkenik aipatzea epai ez dela irmoa, errekurritu daitekeela, baina oraindik aztertzen ari gara errekurrituko dugun edo ez. Oraindik ezin dizuet esan, errekursoa sartuko dugun edo ez. Orain ez dakit gazteleraz egingo